Sara Sukializarraga naiz eta elektronikako graduko 4. maila ikasten ari naiz Mondragon Unibertsitatean. Niretzat elektronika ez da teoria bakarrik. Gauzak probatu, muntatu eta benetan funtzionatzen dutela ikuste ere bada. Eta hori da gehien gustatzen zaidana. Formazio dualean nago eta horrek aukera eman dit ikasketak eta lana uztartzeko. Klasean ikasitakoa ez da puntetan geratzen. Lanean aplikatzen dut benetako erronkei aurre eginez. Azken 6 hilabetetan, elikadura iturria konparatzen aritu naiz. Konparaketa honetatik egokiena aukeratuko dugu, beste gailu batzuk elikatzeko. Horrelako proiektuetan ikusten du nire lanak benetako eragina duela. Gainera, lankideen esperientziari eta babesari esker, egunero hazten jarraitzen dut, erronka berriak gaindituz. Dualak aukera eman dit lan mundua lehen pertsonan bizitzeko, eta batez ere, etorkizunean zer egin nahi dudan argi ikusteko.